Adimen artifiziala pilpilian dago, azken aldixen batzuk ChatGPT erabiltzen dabe unibertsitateko lanetan laguntzeko, eta beste batzuk beste webgune batzutara bai jotzen dabe. Debagoi endar batek musika sortzeko adimen artifiziala dan webgune horreitako baten 3 hitz ipini dauz. Arrasate, maitasuna eta drogak. Eta honako abesti hau sortu dau, Debagoi endarrei arrasatearrei jarriko dotzagu, ia zer uste daben jakiteko. Pentsatzen dabe adimen artifizialak einakoa dela, badakite aurek eindakoa dela, ala arrasateko talde batena da. Ia zer dinuen. Ia eta gezurak logatek abritako zauria, baina maitasunak indarren modu berriz erkitzen, laguntzen gure historioa. Zauriak eta guzti arrasateko kaletan, maitasunaren indarrarekin, logaren ilutasunak egitzen, maitasuna eta nalbean, logaren katean lotuta, gure bihotzeko jukantzen. Azkantasuna bera dute, irian izaurak gure gain, ahaztu nahi duguna, arrasateko kaletan. Maitasuna eta galberak, logaren kartean, gure bihotzeko jukatzen. Azkantasuna bera dute, irian izaurak gure gain, ahaztu nahi duguna, arrasate zure besoetan, maitasunak irabazten du beti. Arrasate gure maitasunaren lekuko zure kaetan, nautitu genuen energia, eurogaren itzaldean. Ni honek kantu modernok etxagustetan, gixesan da. Ni lehenaukuenaz. Eiatzu gustatzen orduan abestia? Ez. Etxagustetan ez. Eta non entzun duzu antzeko zozerra besti honena, edo berriza da? Bueno, barrixe, entzun izan dut, nozbaitzen, baina... Ez. Ni interesik ez dute pintzen honen abestitzekin. Zer itiatzen? Nire dazte dauela oso ondo, ganera da oso irudazte profundoa, eta ritmoa eta dana guztu dazte. Eta non entzun duzu aurretik edo entzun... Ez, lehengo biderez. Bueno, tabernan igual bai, baina ez da kantu bat nik jarriko nuen entzuteko. Nik ez da nire estiloko kantua baina, bueno. Ba, ez da nik entzuko nukeen abesti bat, ez da nire estilokoa, baina, letra gustatu zait eta egia da, uste tarazea kala. Eta non entzun duzu abestiren bat antzekoa, edo ahotsa beste norbaiten agaz esauna egiten jatzu? Ba, ez igual kontzerturen batean edola, ez dakit, baina ez zait ezaguna iruditzen. Polita iruditzen zait abestia eta gaina erritmo duna. Bai? Bai, polita iruditzen zait. Eta entzun duzu beste nonoz, aurretik entzun duzu? Ez, baina antzeko abeslariren bat entzut, zen eta ez dakit, iruditu egin zait, zen eta azkeneko aldien sortu da orrialde web bat, non alduzun zuk abestiako lain egin, eta antzeko ahots bat, eta ez dakitea euskera zein daiteken edo ez. Bai, adimen artifizialak einako kanta da. Arrasate hitza ipini, drogak eta maitasuna hitza jarrita. Hitz horiekin bakarrikan ja abesti guztia eta. Hori da. Azkenan interneten abestiak ja egunero ikuste dut, ahotsa ja ezaguna egin zait, baina ez nekin euskaraz egin ziteken abestiak. Eta zuk nonoz erabili dozu web horri hori, indozu beste kantaren bazuk horregaz beste nonoiz? Jonden astean saiatu nintzen, baina ja kolapsatu nintzen web guzti eta ezin nuen erabili izan, baina ez dakit, astentan ez dut baren dikan probatu. Baina web horri alde oso on bat eta polita tirutzen daite. Eta zelan geratuko zinake, esaten botzut, abesti hau adimen artifizialak einakoa dela? Pues... en shock, pero me lo espero, porque orain alda egin kasi dana con la IA, Igarri dozu momentu boren baten edo pentsa dozu adimen artifizialak einidako abesti bat izen leikela? Que ba, ez. Gaur egun edo zer gauza ja, pero ondo dago, bai gustatzen zait. Ja. Bueno, uinolako asko dauzta. Ikusten da telebizinuen personaje, por ejemplo, zure hori mozua ikusten da zeu izenez erren. Bai. Zeu izenez erren. Horixe. Eta nonoz erabili dozu adimen artifiziala zuk? Nik sekule bez. Deuketen adinekin, pentsau bez. Ez, nire semiek ez dakit peine, nik ez. Adimen artifiziala orokorrean erabiltzen duzu zure egunerokotasunean?
egunerokotasunean ez, baina adibidez Photoshopa eta hola erabiltzeko, aplikazioak berak ere badaka erabilpenik adimen artifizialean, adibidez objektuak borratzeko, editatzeko eta horretan erabiltzu, baina beste kasutan ez dut, oraingoz erabiltzen. Eta ChatGPT adibidez eskolako lanak egiteko, holakotan erabiltzen duzu, ala hor diosa sartzen? Baten informatikan nola, baina erabili dakat, baina bestela ez dut asko erabiltzen. Klasiko lanak egiteko erabiltzen duzu asko? Hortako batzutan lagungarri izaten da. Eta zein izaten erabiltzen duzuna, ze badau ChatGPT beti erabiltzen dana, eta beste batzuk espezialesagoak dienak. Ni ChatGPT bakarrik ezauketan dut bestia. Azterketak eta lanak aprobatzeko balio izen dutzue? No, ez asko, la verdad. Ez, erabilita aproba ez? Ni hasi. Klasean batzuk dudak esateko eta holan, pues, eskatzen dutxe lagunta al chat GPT eta jazta. Eta tramparen bat nosien duzu klasien horregaz, azterketaren bat, lanen bat, horregaz entregauta? Lanak bai. Eta orokorrean zer uste duzu adimen artifizialai buruz? Esaten dabe askok, etorkizunean lanak enduko dutzala jentiai. Ados hauz horregaz? Alde batetik ados nago, baina beste alde batetik ere pentsa dut azkenan erraminta bat ez dela erabili behar dugula, ez dugula erabili behar pertsona bat ordezkatzeko. Azkenan adimen artifizialak ez daka kontzientziarik, pentsamendu edo ekintza batzuk egin, adibidez, bihotza edo pentsamendu falta ere dakate. Azkenan gauza batzuk ere oso automatizatuak dira. Nik uste adimen artifizialak asko lagunduko dula etorkizun batean, eta lanak kendu, beste postu batzuk ere aurkituko dira. Ez dut uste lanak kenduko dutenik. Lan fizikoak eta hola, badidez, ez egit, obreruanak edo horrelakoak, ez dut uste adimen artifizialak alko dagoenikin. Hori zelik egizia. Lanak entzie hemengo jentiei, eta, klaro, hemengo jentie, kentzen botzie, nun betxete bizi bideu, eta